Eta ongi etorri uztaileko ezohiko udalbatza honetara. Besterik gabe, hasiera emango diogu udalbatza honi. Egunon, buenos días. Lehenengo puntua Euskadiko Administrazio Orokorrak eta Andoaingo Udalak 2023ko martxoaren 30ko hitzarmenean AIU bost Amakandida Etxeberrieta eta Agirialai eremuei buruz sinatutako konpromiso guztiak ebaztea eta likidatzea. Bai, egunon, eta eskerrik asko ezohiko udalbatza honetara etortzeagatik, dakizuen bezala, udalbatza honen helburua 2023an Amakandida Etxeberrieta eta Agirialai eremuetan babes sozialeko etxe bizitzak egiteko Andoaingo Udalak eta Jaurlaritzak sinatutako hitzarmena bertan bera uztea da. Eta puntu hau gaur ekartzearen arrazoia izan da, Jaurlaritzak hala eskatuta uztailean bertan bi aldetatik aurrena gaur udalean eta ondoren Jaurlaritzan indargabetuta gelditu eta gehiago ez luzatzeko. Izan ere, ez genuen gehiago luzatzea nahi, gaur hemen ematen dugun pauso honekin Andoaingo etxe bizitza garapena nolabait desblokeatzen delako eta puntu ezberdinetan aurrera egitea ahalbidetzen delako. Alde batetik, Amakandida eremurako bisesarekin egindako hitzarmenean alokairuko babes ofizialeko etxe bizitzak eraikitzeko, behin hau indarrean sartuta, jendaurreko epea bukatuta, behin betiko onartuta geldituko da. Bestetik, Etxeberrietako garapen urbanistikoa ere askatuko da, ez? Marko honen barruan zegoen orain arte, eta behin hau indargabetuta tramitazioa martxan jarri ahal izango da. Eta azkenik, Agirialaiko eremua gaur egun geldirik dagoen eremu bat izanik, zukan zentzurik bertan egotea eta kanpo geldituko da. Beraz, 3 puntu hauek kontutan hartuta, aurrera pauso ematen da gaur Andoaingo garapen urbanistikoan, eta ondorioz ekartzen dugu puntu hau bozkatzera. Zerbait? Bai, egunon, buenos días. Desde el Grupo Municipal Socialista compartimos el objetivo final de esta resolución, que es impulsar la vivienda protegida en alquiler en Amakandida, pero seguimos teniendo dudas de que la resolución del convenio del 23 sea la mejor opción, tanto desde el Gobierno vasco como desde la propia representación política del Ayuntamiento, independientemente de que ahora la concejala de urbanismo diga que con esto se desbloquea o se da un repaso. Se defendió durante meses y durante la fase de negociación que la vía más adecuada para seguir adelante era la modificación de ese convenio mediante una adenda, manteniendo así vivo un acuerdo de colaboración que desde 2023 daba cobertura no solamente a Amakandida, sino también a otros ámbitos estratégicos para el futuro de la vivienda en Andoain, como Etxeberrieta y Agirialai. El convenio del 23 fue concedido para dar respuesta a una estrategia más amplia, actuando como garantía para posibilitar el desarrollo urbanístico de iniciativa pública en Etxeberrieta en caso de que no llegara a activarse la iniciativa privada. Una previsión que cobra especial relevancia si tenemos en cuenta que a día de hoy siguen existiendo importantes incertidumbres sobre el futuro de ese ámbito. Si hoy Amakandida puede acoger esta promoción de vivienda protegida en alquiler, es gracias al convenio firmado en el 23 que sentó las bases para que el Gobierno vasco, a través de Visesa, impulse vivienda pública en este ámbito. Por lo tanto, con esto no se desbloquea nada. Por ello, aunque consideramos que una adenda hubiera sido una solución más que razonable y coherente con el trabajo realizado hasta ahora, no vamos a obstaculizar un paso que puede contribuir a incrementar la oferta de vivienda. Ahora bien, esta resolución no puede servir para dar por cerrado otros debates pendientes. Etxeberrieta sigue sin avanzar al ritmo que necesita Andoain. Agirialai continúa sin definirse y seguimos sin conocer qué nuevas promociones de vivienda pública prevé impulsar el Gobierno municipal más allá de las que dejamos encauzadas en la anterior corporación. Muchas gracias. Guk abstenitu ingo gera, bere garaian aurreko agintaldian hitzarmen etxizenean ere plazaratu genuen zalantza ugari genituela konbenioaren edukiari berari buruz, formari buruz eta moduei buruz. Eta zalantza berdinak izaten jarraitzen dugu gaur ere, gaur ixten da etapa bat, albidetzeko beste prozesu ezberdinak, edo ez. Zinegotziak aipatu du, Amakandida sustatuko dela, Etxeberrieta askatu eta Agirialai kanpo gelditzen dela, ez?
albiste hona izan daiteke, edo ez, ze printzipioz Etxeberrita askatzeak bere hortan, ez dakit bermatuko digun andoindarrei etxebizitzako operazioa behingoz martxan jartzea, ze denbora asko dara maguzain, eta zinegutzea izan du askatu egingo omen da, ea askatasun hori trasladatzen den alik eta lasterren etxe bizitza egikaritzean, etxe bizitza materializatzean, ze hori da azkeneko emaitza. Agirelai kanpo gelditzen da. Kanpo gelditzea espero dugu ez izatea eternamente kanpo gelditzeko, betirako, baizik eta operazio ere aktibatu alizatea. Eta PSeko bozera mailak esan duen bezala, Amakandiako sustapena, hitzarmen honi esker izango da, nik uste dut, aurreko agintalditik handatozen konpromezu politiko ezberdinek, eta ekimen politiko ezberdinek sustatu dutela besteak beste Amakandidako operazioa. Beraz, no sé si aquello supuso una estrategia de impulso a la vivienda global. Tampoco creemos que el acto de hoy suponga en sí mismo un impulso real a la vivienda, sino la capacidad del equipo de gobierno que vaya a tener en estos tres ámbitos de hacer efectiva y real la vivienda ahalik eta lasterren. Hori da guztion helburua. Beste hitzartzerik ezean, gaia bozketara jarriko genuke orduan. Aldekoak, abstentzioak, Gehiengoz onartzen da. Ezohiko udalbatza izan da, galde erregurik ez dago, beraz, amaitutzat emango genuke udalbatza hau. Eskerrik asko, bertaratu zareten guztiei. Eskerrik asko, Jon.